Ondar, 2 urte ja pleno onartu gendun, ja nolabait ondakin biketan ingo gendula apustu sistema eraginkorren aldingo gendula, hain zuzen atezateko alde. Hor jonda mankomunitateak alako plan bat ointzun, nolabait implementazio hori edo 2 urtetan zehar martxan jartzeko, eta bakizu eskualdean ja Bilabona eta Irura oitana martxan jarrita daudela, eta guri tokatzeigoa esango nuke, 2014 urte honetan, ez da? Posteak kaletan jartzen nahi dira, auzoetan eta bar. Aurretik bere proposamen batzuk eman zitezkien herritarrek aukera izan dute, asko du gutxi, lekuz aldatu nahi baldin baute, leku egokia bat bilatu nahi baldin baute, poste horiek lekuz tximat aldatzeko, leku haustan konzentratu india, beste bauztan etxealdea eman dituzte, denetik onda ez da. Hoia, prozesia bukatu izan hartuta dago, izugarrizko garantzia eman dugu, eta hortan alegin berezi bat indo, hain zuzen ere konpostaje aldetik ez da. Horre, landagunetan autokomposta bultzatu dugu, eta hortatuko daude, eta geho, herrian ere lehen urten jarri gintuen 2 martxan, eta urten beste 5. Beraz, herrian auzoetako kompostajarea martxan dago. Datorren hastian ingo da banaketa, martxoak 19-tik 22 bitartian, eta banatuko dira 4 kubo. Eta kuboekin batera, banatuko dira poltsa konpostagarriak, egutegia, hondakin frakzio bakoitza ze egunetan eta zein ordutegitan atera behar dan jakiteko, hondakinak egoki sailkatzeko gida, baten batek zalantza izan ezkero hondakin mota jakin batekin, hemen behiratu eta non bota behar dan zehazten duna. Ereduen euskarria eta birtziklapenaren euskarria. Guztira 5 agiri banatuko dira kuboekin batera. Datorren asteazkenetik larunbata bitartean, martxoak 19, 20 eta 21 goizeko 10-etatik ordu batea eta arratsaldeko 6-etatik 9, eta larunbatean 10-etatik ordu 2. Bekobide kalean daukagun udal lokalian.